zuetena iragarri izan da, baina hor gabezia handiak gaude, guk ez da biziko ikusten Euskal Gizarteak batez ere nahi dena dela eta esaten. Eta beste aldetik, berriz ere eta horrelako politika batekin jarraitzeko, entzuten ere bere buruari horrelako zaintza lan bat ematen dio eta hor gelditzen da, zaintzen, ea hemen gertatzen dena, gizarteak egiten duena, euskal politikariek, eragileek egiten dutena bere gustukoa den edo ez. Eta guk horrelako tutoritzarik ez dugu onartzen, ez dugu eta onartzen gaitasun hori. Ezker Abertzaleak berak ere nahiko kezka handiarekin duela komunikatu hau. Hala ere nik uste dut Ezker Abertzaleak izango duen aukera horrengo hauteskundeetan egoteko, nik hala nahi duke, guk hala nahi duke, eta baina nik pentsatzen dut egongo direla. Horretan agian beste askoren iritziaren kontra nago, nik uste dut lortuko dutela egotea, gainera horrela delako eta komeni delako egotea, eta gainera demokratikoena hori delako. Baina nik ez dut uste komunikatu honek lagundu dionik eta lagunduko dionik. Ezker Abertzaleak lortzen badu egotea, edo beste komunikatu baten zain emarko du, edo eta urrats berriak emango ditu, eta zein urrats emango dituen, nik uste dut, epaitegiek, bai Madrilekoek, eta Europakoek esena dutela. Gaur beste gauza da gu ados gauden epai horiekin edo ez, eta guk berriz diogu ez gaudela ados epaitegi horiek esanakoekin, baina bidea markatu dago, Ezker Abertzalea badak zer egin behar duen, hauteskundeetan bere aukera egoteko. Guk nahi dugu, eta nik pertsonalki, agian iritzi pertsonalagoa delako, alderdiaren nahiago uste dut egon dela.